Sarreran esan dute Iñaki Txaberen hilketa, etzela hilketa isolatu bat izan etzen zerotik hori eta burutazio hori izan zuten guarrazilean hilketa bat izan, ezta? Gertakizunen kate bat izan zen, eta kate horretako armaila bat. Txikito eta egin zituzten astebete lehenago. Ja horren, eta beste 3 militante fratekuak, ezta? Espadurak gogoratzen ditugu bezikin. Eta ja horren ondoren, segurtasun indarrak zeuden errine, zai eta zer erantzun emango zion horri. Espero zuten zerbait, eta handik astebetera, justu urriaren 5ean, igandea fortunatu zen, aurten fortunatu den bezala, Arantzazun festa eguna, Arantzazun Martinaren festa bat. Herritatik, autobusetan eta erromes asko etortzen den egun bat, eta egun hartan ere bai. Eta Arantzazun, lehendik ez asteatan egin zuelako, baizik da lehendik, eta prestatua zuen ekintza bat, martxan jartzea, aktibatzea, erabaki zuen. Eta eguerdian, lehergailu batek harrapatu zuen, guarrazilearen jeep bat, gogora igozena ikurriña baten emisoarekin. Beherakoan harrapatu zuten, sekulako zarta da matzon lehergailu bat, jeepari, tekzimat buelta matzituen, suntzatu egia suntitu zuen. Bost guarraziletatik 3 hitziren bertan, eta ja, horrek edatu zuen ja baiara guztian harako giro txarra, giro tentsua, aipatu du, sarreran, eta oso tentsua, eta ja kontrolak hartzen ziren, eta helikopteroak bueltaka,